Hemen gaude Iñaki eta Jon. Kaixo. Bilbori buruz hitz egingo dugu. Lehenengo Guggenheim museoari buruz hitz egingo dugu. Hau museo garrantzitsuena da Bilbon. Eta lehenengo ikusiko duzue kanpoaldetik. Gauean. Bere argiekin. Oso polita gainera. Orain Guggenheim ikusiko dugu barrualdetik. Barrualdetik oso zona garrantzitsu bat da. Oso ondo kokatuta gauzak eta ondo behatzeko. Oso aspektu moderna dauka. Eta hori, eta... Bueno, orain kanpoaldean dauden gauzei buruz egingo dugu. Lehenengoa Armi Armada, adibidez. Oso famatua ere. Eta Pupi. Bai, Lorez egindako txakurra. Hau da Pupi atxaletik, ez pentsa dut txarto. Orain, Bilboko zubei buruz hitz egingo dugu. Lehenengo, daukagu zubi interesgarri bat. Gure antzinako zubia. Irekitzen zen, itsasontzia pasatzeko. Baina orain jaza irekitzen, ja horrela utzi dute betirako, jaitsita. Hauek dira beste zubi batzuk garantzuak Bilbon. Honako hau da Bizkaiko zubia. Eta Ariega antzokia. Eta azkenik San Mames buruz egingo dugu. Hau da orain dagoen futbol zelaia. Eta hau da egin nahi dutena. Eta hau da gure fiseina. Hor dago Monk, Kiza, Buba. Eta hau da gure fiseina, hor gaudegu atleti animatzen. Gorak, denok gaude hemen. Baita ere Fuji dago, nabajazak ematen hor jendeari. Eta hau esan da gure lana. Eskerrik asko ikusteagatik.